Arratsalde on denoi, dizketan, eta bueno, hemen gera, hirugarren egun jarraian, Dark Souls 2, Scholar of the First Sin, jolasaren zeitea, zuzenekoan, eta, pixkat, atzo zen izuen, nola arma bat ibiltzeko pixka farmeatzea nahi nuen. Vale, hoen kargatzen nahi da. Eta, hori indun ez, pixka farmeatu nun, ez da nolan izena, hoen izan izuen duen. Baina, kaia zegoenan eta barkua eta zegoen toki hartan. Eta, bi edo bertzean nivelo egiot nituen. Eta gero beste gauzatez konturatu nintzen. Bitartez nahiko nizke esatea txata aktibatuta dago eta volumena nire ahotsa eta jolasana ondo entzuten dan. Idazten baina zue ondo dagoeno zerbait altutu edo bajutu behar betan, eskartuko nizutea. Eta, atzo konturatu nintzen, ontsa behiratuko ere, hau da gola. A ber, hemen nun da... Hemen. Durabilidad, hau da, 60. Espata honek, espala harragaduka, 60ko iraunkortasun. Eta, jute maziatea aldatzen adibiz honek 60 dauka, espadakortak, espadantxak dauka, eta ez 60 barkatu. Honek 20 bakarrik, espadoiak euneko 70, ez euneko 70, ez 70, 50, 45. Hone 50 dauka, piromantziako ere gastatu egiten da, ez dut ulertzen ze pentsatzen aizian, hau, hain azkar gastatzean. Eta hone behira, aizkora hauak goratzen honetarako zein nula, 20 bakarrik aguantatzen ditu, beraz, alde hortatik kriston puta da. Honek 70. Honek oso ondo zeiten du, golpe asko ematen du, ze oso ondo eskalatzen du, han eskalatzen du estresakin. Beraz. Eta... gero Gran Martillo del Demonio hau. Gogoratzenan, azirako tokian txori bat zegoela, txori kabi bat zegoela, eta harri batzuk eman ezkero dago pareten zizkitula objetu batzuk. Junien nintzen, 3 nauzkan, 3 objetu. Eta eman izkoen eta gauza bat hau eman zian, Gran Martillo. Bat behen eskalatzen du indarrakin, 50 eskatzen du nikoa momentuen ez biliko eta zeuden ez build honekin ez. Eta ero arko hau mantziaten farmeatzen nahi nintzela, arko marino, neure arko korto baino behagoa dena. Beraz. Arko hau erabiliko dugu amendik aurrean. Eta gehiago ezerrez, momentu batean komentari bat, ez dago ezerrez, suposatzen dut hortaz ondo daola. Volumena, eta ez nizuen erakutsi espadoia nola den itxuraz. Non dago, hemen. Ezin dut ebili behar Era orain kriston pixua daukat ezin du. Espadoia hau da. Ezin du erabili, kriston pixua daukata. Beraz, kendu egiten dugu, haure bai, damen jarrikoet. Hau. Eta... akaso... hauz... zintzen hauz, espada kurba... ez, hau da zimitarra. Zimitarra bi hauek konponduko ditu. Ez dago zer. Matia... espada korta ez, bi zimitarra hauek. Hau ezin dut konpondu ba? Ospengo dut. Eta gehatu ginen... kendu ingot arma hau. Ze pixua morba afektatzen dira. Eta... geratu ginen tokira jungo da. Arraren dutzen zait? Jardun nintzen muelle denarien jardun nintzen jarmeatzen. Arraren dutzen zait, frasko eskuz gutxi, frasko destuz gutxirekin zeitea.
ibiltzea. Ez dakit. Bueno, hemen jarraituko dut, taleza partidan. Rueda aliado. Bai, hemen bera saltatzeko behar. Txenia, hemen zer behar eta. Hoxe zan. Ketuz. Kazarra, erori nez. Ez nuen nahi behar eitzea. Hemen du zerbait da. Bai. Bueno. Hor bera, uste eriotza daula, beraz. Vale. Decía que no se de bizitza pertsudatu, Kauen. Akatzen haute. Deziputa horiek. Jo. Mordoa afektatzen jateke, ziputa gaina ezin ditu gelditu, ez da izatik. Horro nioen doingoet entzia jarrita, arkua jarrita urrutitik akatuko ditut. Zestela, geziun horiek gaina zuzkoak botatzen dituzte. Putagume horiek. Bai. Erori bintzaten da. Vale, akatu. Baina bai ez da hor aidean behatu. Hemen. Vale. Area apurtuta. Esku dispertzen. Berentzaia, txakurrei dispatuko dut. Hauen eskuatutatu da. Maten dibildura eskaragotatik igokotean horrek. Ez mateu. Ez pixkanak ahongo da poliki. Barrakatu naiz.
Hor da tipoa. Pasatzen dena mendik. Uepa, soltatu eta azkarri direkzioan. Momentxe... Ez, zei jotzen dio. Eran kontuz txapurrekin. Patas arraukana, ez? Berri hona. Hemen errekuperatu naiz. Ze hostia egiten duen, lertu egiten da? Bai, lertu egiten da. Ez, eta pertsonaia? Nola aterako naiz? Bale, golpe batez akatzen dio. Hortaz hau lurra saltatu aurretik akatzea komenia. Hor tipa da. Leheno bota eten. Akatuta. Izan behar iruditzen zait beste tipo hori bezalako beste bat. Egon goela. Baz. Itxita da. Hombre, nola nekien da. Hautakoa zegoen. Bale, hagokin kontu zurertzeak, ze gainea barret batzuak de polboraz betetakoak. Horietako batekin alban lertzen bada, mariposa ni llamez, vale. Sekreturika berra alda. Ez etzen bat, hazi ja. Hemen. Ez. Ez da. Vale. Norbait dildala hor. Derecha. Hortaz hemen zeta amendik, junen goea beste. Beldur bat ematik gate, hor azaltzen diana. Zeak, hildakoa bueltatzen zeanean, mugitu iten dira eta sustuak ematik gate beti. Bitxakurroi daude, lehenengo hile. Hemen dator bat. Aguanta igo berdet, ze normal ikusten dut oso horrez. Oizten zaitero. Eta uste eta mendi dala, toki bat kun. Eta gauzatin behar da. Hena, zagu. Kotu txaburrotza dauta. Hemen. Horre txakurra. Ez dakit txakurra ez ezartzen dizuten hemorragia edo. Eta...
Vale. Ara zer da? Bien, fragmento estuz. Da beste fragmentu bat. Arki hartara del lau estuz izango ditugu. Ba, Vale. Vamos pa por acá. Etortzen den txapora. Banaka, hemen, jola zontan, honena da. Banaka egitea. Bat baina gian kontra borroka egitea, zure posibilitateak jetxe egiten. Eta uste bat dela gauden, eta hemen gauza bat egin behar bala, oso garrantzitsua da gauza bat egitea. Bai begira, hogera non dago. Hortaz, baina behar dena da, hau. Barria botatzen du. Zeatik ez da. Zeatik ez da paretatu. Barra da. Vale. Enberdu barria, ez dakit nuen apurtuen barria. Karo, eskuinera juna izenez, bera hau apurtu behar du berez. Bareta hau. Eulertuko zute zertako. Asko sentitzen baino. Bueltatu ergea, hogeraraino, ze berriz. Aburkari hori eta barri hori ateratzeko. Ze hogera hori garrantzitsua da, ulertuko zute zeatik. Oantxe. 3.800 harima, bueno, ondo. Ulertuko zute, zeatik egin. Ez dit inoen irakorri, hau gogoratzen itzen gameplay bat ikustik. Eta baina balioko dugu hain, maiulara jungo naiz mototen. Eta frasko ez duzta laugarrena lortzeko, ze bat horrek asko egiten du. Bien, perfecto. Eta... Ai, ez. Kaka, bia baiatu. Ezan gezi batzuk erosteko, baina, bueno. Nahikoa baitutela uste. 70 bai, nahikoa bai. Bero akaso erosio erko ditut, baina momentuz, nahikoa. Vale, bera bota dut. Liga bat importa zeitena. Vale, batuta hori. Baina itxan. Ikusi polvora nola da. Baina, beste txakurtxoa. Hilda ez, bai.
Atxakora hori hil denez, beratxu naiz. Eta bara mendik. Eman egin dit, kontu zen nire plataforma ibizkaratzen apurtzena da parra egin. Vale, hor tipoa dago. Ondo ez du batzutan detektatzen zea eski. Horren ez un egingo, hor barru da. Etuz. Akatuko ez. Eta tipo haure akatu dut. Harima hauek ondo etorriko baitzu eski. Etxaina? Polbora duen ezer ez da bidela. Hor da. Zergatik ez dit fijatzen. Ez nahi osasuna jastea. A ver. Vale, ahí. Txupito bat hartu bet, jake hor hogera bat daukago. Kontuz amengo bat dagoen. Harko naukun, kontuz. Ezki hon berkuliko objektun bat edo eran bat arman iraunkortasuna luzatu egiten du. Ego, adibidez, titanitakin reforzatzen da bezala beste objektun bat edo beste material bat betea arman iraupena luzatzeko. Eta zarra. Betetzen nun. Ez dia batera etorri eta zuntzalde horretik. Baina ondo inbete. Ez da dago, ne? Beste tipo horreken hau ikusten ala? Eo. Se montre. Kaka mugitu inde. Barrilla.
partida o geldituta? Ai, la hostia, berriz egin behar. Ai, abatxo, bugeatuta zeon tipoa. Ui, atzetik zuten nahi zuen. Hain bai, geziak erosi horretut bai. Ai, jo, Tamuin, bigarren bugeatuta hon behar, Ana, etorri. Betxa hierro. Erosiko ditut 100 bat. 1000 kostatuko zaizkit. Ikuste zute fletxa kondo etortzen. Beraz egin beharra. Zoroa moan urrutitik akatzen dituzu eta lasaiago egiten dezu. Jola zau lasai. Presari gabe. Hor ematen du bossa dago. Argi hori. Belaino hori atean egotean. Normalean bossa donto. Epa. Azkenengo horre bezteko? Male hartatuta. Vale, haure bai. Beste bat, eta txapokat bai. Oitura versus batekoa. Espatau daukana mordoa gustatzen zait. Ja, txarrena izango dela indarreko espata bat. Egun. Itxura zentzatu guapoa. Txorkatian. Txorkatian ez bela unakoa. Vale. Arre nengoen botatzen garria. Ez que ez dakizeak lehen zuen bota. Bugeatuta. Lehenu baldean bota digute, baina nik momentu nahizelako geizki. Ez da... Ez da zein. Ez dio jo parter.
Joen da egiaren ordua. Arbotatzen du. Zertik ez du botatzen tipoa. Lehenengo bere albora. Venga, ya. Bueno, Tokio honean lagaite, Tokio bomba... Zuzko bomba bat eta lertu. Espero baleo izango gula. Ez dagoa zentzuri. Atzea harrapatzen diot eta ezin diot kritikoa egin. A ber, ba. Non dago barrilla? Hemen ez? Tokio honean dago, Tokio perfektua dago. Hostia, bat bakarra daukat, Ondo inberdet. Non dago? Hemen. Bai, jauna. Arki. Zeban behira zer da honan. Herrero bat. Baina... Kutsa batzuk. Fragmento grande. Erpitarko zenuna. Fragmento de titanita bider bost. Bera, kaxa batean esilta dago, ez dakit zer dago kaxa azpean, baina ez detakatuko. Perno pesado. Pentsatzen hemen minikoloik ez dula izango, ez? Akaso hemen giltzen hau irikitzeko. Bai, beste nun baita lortuko da, baina... Oh, why can't they all be this easy? We've got a wild one here. Shape up. Shape up, I say. Oh, that's it, yes. Zer astatzen zego tipon, Dear flame, how brightly you burn. I ought to flame. I ought to fetch it flame. Vale, asko. Ez dago sekreturik ez? Ez, baina bueno, beste zea badaukagu. Joa, berdula esan du. Jartzen diogunean jaiki egingo dela eta kofre, beha da, azpian daun kofre hori hartzen utziko digula. Pentsatzet, Erori mazazau. Indizkin hori. Ikusten dugu aurkari hau nahiko erreza diela, nahiko motela dia. Hori ez dakit nola hartu berrokoan. Hemen zer dago? Ez dut zer arraroa da. Hor behetik pasau izan.
resina epino da. Vale, behar hitzeatik jendeak batu. Aurra. Bola bat bota die eta polbora lehertuta. Hori, zeuren ez piromanziako zebara. Piromantzia gara, ja egiten duna. Baina, guazin da, ez, hemen dana. Beak, hemen zeurenik jendea hilda ona, botako jo, hori, zu hori. Eta barri hauetako bat lertzean, ba, imaginatzen dezute zer gertatzen da, ez? A ber. Eta Lukatiel eza da hori? Bai. I thought that might be. You haven't changed a bit, have you? The long is indeed without traces of glory. What could have such degradation? Ah, yes. I have not thanked you for humoring me the other day. This is for you. Beste opari bat. Of course, I have no idea what it is. Neko, toki hona ematen duen farmeatzeko, aurkari handi hauek oso errezaia. Our land of Mirror is surrounded by enemies and constantly at war. There is only one way up in Mirror. Join the Order and prove yourself in battle. My family had little fortune and no name. I had to carve out a piece of the world for myself. With two things, my sword and my loyalty to my lord. To wield a sword from birth. Life was hard, but I never second thought. I had swift success on the battlefield and quickly attained stature. And then I came to... Have you heard of the undead? These poor souls affected by the curse. An undead gradually loses his humanity until his wits degrade completely. Finally, he turns hollow and preys upon others. And a hollow can never be human again. One can skirt this wicked fate only with the help of the souls found here. Assuming, of course, that the legends are true. I can only hope that they are. Coño, máscara kendu. I'm sorry to burden you with talk of my fate. I suppose I've grown weary these days. Bera bihurtzen ari da, ez? Hueko horietako. I'm sorry. I suppose... Ematen du? Hor beltza daukan mantxa horrekin. Ja, behan, tikoa da. Hau izango da, kaso, zeagoa? Eta alde honetatik ezin da. Akaso hau izango da zeakoa? Erredoan atekoa?
beiratuko duzu dute. Ez? Naz da mengo. Jo berriko dugu bi soldadua den toki ontatik. Gezi bat bota ara mendik pasatzen den gezia. Ez dute bi hau, hau ja ez dute hain arrazak eman. Eta zara... Eta izan bat kendu diotan. Esalto egin dute... Vale, lehenoko tipoa bezalako da. Vale, errazai da. Nahiko makalgaita, hemen. Pentsatzet jozkeo bizitza desente kenduko izutela, baina nahiko motela dira. Eta noa joan behar naiz. Zeate ura ezin bat iriki. Igual, erabili behar dut, eta baina baina ezin da izatera. Bueno, bai. Hemen difesteztu dira jo. Itxoaina, hemen dit. Ez, baina horra salto egin da naiz, ahiatzen. Hemen goitik akaso. Rama horietako erabili beharko eta. Bola mendik da. Agatoriz. Ez betzena mendik. Bueno, bagiun hundi dezan. Tipo horregin erabilirko da zea. Rama hori eta... Bueno, importante da, ez dakit zatik izaten betzen. Vale. Ikusten. Gaurko txakuro ez da. Ematen denez. Harima ematen dituzar, 260, 500 farmeatzeko kriston tokia dago. Hor bera erogizki hori fijo hiliten zen. Bueno, parruko naiz. Muelle de nadie. Den zaila irun. Bai horrakatu egin ez, baina. Jauzi oso zaila. Vale. Beharko dugu hemen, ez que bestela etxaitu kurrut. Kroma daño flagrante o algo.
Bale, erori da momentu batean beti bezala, atzo eta bezala, konexioa ez dakit. Bo, ez dakit zeatik, ez ba, imaginatzen zeatik, euskalteleatik, baina. Oain hiru. Hemendik sartu nez da bi ateraia, eta hain beste hiru atoz. Eta. Zer. Iskina puta hori. Benetan, jo, eski iskina hori... jolasa, ja pasat irutzen zait iskina puta hori jokalare gezin nigo izan, eskaiera batxoa da, Zatik ezin ontzea, bizkarra bat. Zer lertu du? Hemen barruan dagoen lertu du. Zer raro. Joder. Lo que me faltaba esaten da. Inbazio bat, ba, lehenengoa, jolazekoa. Ez dakitena da, ez, NPC-a ezin du izan. Hemen dator. Espadoi bat egin dagoen. Andoa. Han ikuste zute ez, gorriz. Lukatil de mirra zegoen dorre hartara bala, atetik zartu bentxe. Honea badator, hemen eskaera azpian eskuira giretuta, enboskada ingo ja. Txika jetxiko naiz, tapatzeko. Karo, berak Dela hori. Zaian berko naiz. Pero atzetik ezagartzea. Uste denbora bat egoten dala. Ez bada aurkitzen, bere mundura itzultzen dala. Ba, zai egon. Ez que 9.000 harima dauzkatan, ustet. Paso 9.000 galtzea. Dezakedana da, bila jun eta hartu bazpare. Harima horiek. Han ikusiten diatanen dugu. Berretortzen dugu. Nahi jun hartu eta gero espadi. Ero akatzen behar nagoa, bueno. Okera alban izan daia.
Korritu, Vale, berrez. A ber, 11.000 noska. Ez que ezin ditu. Espero utziko jatela lehenengo. Nik ez dara parasai, behar deikten bada, niz noa. Bertan ari da. Beraz pertua, nik ez dut pentsatzen borrokait. Horra dago garbi, 11.000 mauzkat. Hogeran ezin da deskantzatu ez. Ezin. Ez diga golpea emango, behartzeko ere. Eso ez nint nahi zungo. Osea, jodituko da. Bakit zuentzat aspergarria lamen beira hon beharra izatea, baina. Ikusten hau. Ez nik ez dut nahi borrokain. Momentuz ez. Gaina tipa daukan espaltaken da. Nire baino nivel gorago dagoela seguru. A ber, juten dan bere mundura, me cago en Dios. Anillo bat etziaten, bai. Hau. Jarrita. Hor ezkerrean azaltzen dana da paktua, ze paktutan. Betzatzen, ezkeraztuenak olako simboloa zeuken, olako osto baten. Ez dakit, bera ere ez dan atrebitzen, oze? Ze, karo, beak ez daki, hemen eukial izango nuke norbait, hemen atzean, iskutatuta, bea etorri, eta bi baten kontrai. Atzea vigilatu bazpare. Aberritzultzean bere mundura mekauen dio. Bitarten behiratukoet, dana ondo doala. Bai, ondo doil. Bale. Ai. Konpontzen detan biharre ditut euskaltelea. Eta router berri askatzen detan, zer routerra. Eta 45 minututi behin zein. Deskonektatu. Interta jun iten da, momentu baten. 5-10 segundutan. Deskonektatu iten da. Eta karo, aziraten pentsatzen nun, gure arazoa izango. Zala, gure interta, eta lehen hori deituta genuen euskaltelea. Baino, zantzion, hori arazoa zala, eta konpondu zutela, baina inoiz ez zuten konpondu. Eta, bueno, gero investigatzen jardun naiz, eta nonbait, zea da, routerraren modeloa
router hau daukatenak, dala Cisco EPC 38-25, ustez. Modelo hori daukatenak, arazo hori daukate, ez? Danak ez, baina asko gertatzen zaila arazo hori, eta, eskatuko jo, eta router aldatzeko. Gora igoi, teke. Ez. Handi zabien, Oma! Bau zer da? Ez da, oin baditzen nahi dan? Onei laguntzen nahi dan? Ose hostia? Arberak, etxai horiek uste ezin ditu lakatu. Kurizut, ze hostiatan balien ditu. Hemen bat dator. Ondo terreko zait. Bat bara. Magoz dauzkat. Horta. Zertan da el tipo hau? Ui... Putako me atzetu nola zutara. Eta esango jau. Txutzen da bere mundura, hostia. Ez dena eborrokai? Solitario gaina izana. NPC bat ez da, hori seguru. Porque NPC alin bazan zurean atorko zen. Onda iratuko edo espreso NPC-a da, baina ez irute zen. A ver, jarrera daukana bastante arraroa da. Ez que horre moskeatzen hau. Vale. Moibizko horreti behituko ez, minimizatzen baet, gaztet ikusten da zer. Tipoana molestatzea aldin bada guztiz lortzen nahi da, Dark Souls batean horrela gertatu zitziten, boss batean bila nijoan. Eta, karo, nijoan, baina hemen raro irutu zait ez naizela. Gizaka huekoa naizela, eta hueko zaudela berez ezin dizute zehain. Dark Souls batean bentsat ezin zizuten inbaditu. Ez da NPC-a, tipoa da. Ez dakit. Hori, Dark Souls batean pertsona, humanoa zeinela bakarrekin baditzen zizuten. Eta behin, goratzen naiz Ornstein eta Smough kontra ninjula batekin baditu ziren. Eta diskutatu nintzen, eta jardun zen bila, eta denbora agortu zitzen, da bere mundura itzuli zen. Hemen horren zain hau.
Joder. Tipo hau ez da espertzen oso. Oi. Tio, baina mundura itzul daite. Non zabilen? Horren nahiko du hortik sartzean. Hortet. Bai daukaba. Baize mereziko luken, gizaki forma hartu, norbait zein, sumoneatu eta bere hipoia matea jute. Eta hoxi, mot. Hemen gilipoia esan egiten jarrun da, bale? A ber, oain ikusiko ja. Barra biak ikutza. Behatzi dauzkat baina da, nahikoa. Ahora hemen inguruan dago. Iota Flame. Natik honek asko eskatzen jarraitzen dira. Gale hau zein da. Inorrez dago zaiteko. Hende mundura eskatzeko markeik. Ez que bestela askotan egiten nuna bestean interneteko konexioa moztu. Tartara ospa puniten zian bere mundut. Baina hemen ezin dut. Hemen. Kiwi. Hemen ezin dut egin porque zuzenean hain naizelako emititzen. Beaz. Baina hain ikusiko paiazo horri arpeiak ipoitzea jongo behar. Kiwi, guazen nahi puta zeme horri kipoia ematea. Eta ikisiko beste munduak ezin baditzen. Bat hor. Ez amendik ezin naiz jun. Mezu bat bialdi izan banion kiwi honi, kiwe honi. Esateko inbadiututa nahola. Niak itela inbadiuta naho. Ondik. Ez dut ikusi mezua azaltzen dana. Bere mundure itzuli ala, ipintzen duna. Beraz? Ezkerrak atze... Eraso hori indioten. Baina kontuz. Pendientza da. Felicia la Valiente. Hau, NPC-a izalaizke. Bai, nahiko probable. NPC-a izatea. Inorrez. Zitai. Peregrin haure NPC bada. Mira, lau... Felicia, me cago en Dios, kendu paretik. Krison kuadrilla etorko ya. Hemen zeotea, bosa? Badbiro, vale. Bertar, trio, bai.
Bueno, hemen boss bada. Vale, bagoazen barrura. Bai, bak izen dira. Hemen banakakatu. Eta ez da erori behar, Garrantzitsua da bera ez eroitzea. Banaken ezkeo, nahiko erreza dira, akatzeko. Vale. Lena. Irurekin berez errez izen beharko luke. Akaso baina, tipoa sumoneatu etelako, aurkari hauek zaila baia. Eta bi NPC-akin etorri banitzen hobeto. Baina, bueno. Hau boss bada, Batek aida entretenitzen, zea. Gigante hauetakoet. Mea kiwe eman hostiakoak. Mierda. Zimitarra. Kontu zera zoiekin. Poti bat. Ixiko, nahi diskoaz botatzen. Kontuz. Vale. Daño honen aurka. Vale. Magiak mordo afektatzen diote hauei. Beti ere magiak jotzen dion bitartean. Paiasa hori magiak nahi da, eta, beira, fletxa potente hori horrein bola berez, ez du asmatzen. Vale. Eskerrik asko. Ba ezin, baditzaia junda zehon, Bestela ezin gonun hona sartu. Vale, kiwi horren nerekin jarraitzen du. Ez itzuli ingo da zeuru. Bai. Piskat tardatzen nahi dala. Ez nakien, Beiratzea etorri naiz bazpare. Moneda oxio da, alarez da gauzan. Dana peira. Ego zeuru guztia bitu ekotela, Zata da hori. Txakurron, putza ilusion dela. Izarra ezagutean. Preparatu atzea salto egiteko. Escudo objetivo. Lortzema. Ez escudo, Hau izango da ez? Ez. Hau da, objetivo. Bueno. Nere baina operra bat. Vale. Tío, badago sekretutan, ez? Hemendik nomaitea juten geha. Baina momentuz ez geha jungo. Nengo behiratuko dugu beste tokia. Aretz izan. Haure, ez. Agarra mendik noa juten gehan.
pareta guztietan emez, jardungo behir, ez dela, ja. Rindete gigante. Enano se necesita de la... Ze aurkari bada. Bale, zeatakoa da. Lertzen da noitako. Hau. Azkarrak atizkio den, aurkari ez horreza. Jendea badago ondo adierazten duna, Agua roja. Launtzen duna mezuekin. Agua roja. Non dago? Estetik usta. Dalako. Bale. Ez. Quedo con trampa, vale. Uste torti jun behar da. Momentit jauzin beharko dugu, ez? Prestatu. Eso del regreso bidaliko, vale. Ja. ¿Acaso behiko eskaera gona atorko zin? Silencio. Milagro bat ematen du izango dago. Epa. Bai. Vale. Bai, hauza. Eskaera hori. Bueno, jun beharko dugu, zea horietatik jun beharko dut. Kontuz. Arriskoa adirazten zuen kartela ipintzen zuen toki horretik. Beste boss bat egin da, ikusten zuten jolazantan bossak ez dien zai. Zertxe honor. Vale, dati ze hostias. Da ezkerra eskudoak nahi joan. Kuku. Vale. Beharki, beste gara bat. Beste tipa hori junen da. Eta naiz konturatu. Zeatik, inbat itzaile ura joan egin da, eta naiz konturatu junen dala. Ogera betarriko zei perfecto. Arma ja pixkatzea da. Pare behitzen ari naiz. Eta hau eta 18.000. Ezken nibere zigo nahi tekeo. Para unoa doa. Puta, ez diten uste. Hostia da hori. Azkar gora. Naiz horra sartzen ez da. Zero, deitu ingo jot, hor bera juteko. Bera gestea eta jipautzea, handi hori. Maten du konjuratuko tela. Poliki jatxuko naiz ni.
Eta bantxe ateran gigantea, no, hostia, junda. Garrote grande. Indarran bulda dauketena entzat, hori kristona da. Ba ez dakit noa jundan, Campana del sacerdote. Pieda de farozik ez daukaten ez, ba, ezin dut. Baina. Ezin dut egin, ez daukat harririk. Ez ezaten hor sartzeko. Vale. Akaso zerbait oso ona dago, baina etorko naiz beste momentu baten. Gero jungo naiz mailula eta erosiko ez piedra de faros bat. Ai. Bea daukan arma hori nahet nik, utxigatana. Ai, amatxo, ze hostiako ematen duen utxigatana horrek. Oño, ze hostia da hori. Bai, lasai, baina jode. Zarata hori entzuteiat, ze pentsatze. Ai, bale. Eskerrik asko. Seinalatu inuntzen objektu bat. Jendeak zea daki. Hau nondik azaldo. Ostia, utxigatanak potente dago, Ai. Bai, hemen zerbait objektu bat zora uste. Llave de fortaleza, vale. Asko izan launtzen, honek ondo ezki, gauzak. Zero honek. A ver, ba. A ver, oin ustet, bestaldera salto egin behar dala. Seguimos. Ostia, lehen ozea torri da. Dragoi, ez da, dragoi baten hotzago zan? Nola iten dago horak azkarri hotzeko? Ostia. Irekiko edo azpare. Badakitela usten duen gauden. Vale. Ostia, de susto ama diaten. Zuri horri ikusten. Bai, beira, hemen hau. Lehenozia zegoen tokian. Egon geha toki honetan ustet. Jo. No oso seguro, Egon geha noaz. Hagan pintazukan. Hemen ez dago ezer. Amen. Piskat bera ere albora zabien. Hau da, leheno azalduan. Pipoa. Ostia, zein da? Hau leheno bazeon. Nire ustez ez etxe, Oi, guapoa. Mira, ema jipoia xeron. Katanakin.
nik ez diote zerreit. Titanita centellante. Eskarga, hau ez da gestu eskargazkoena, baina bueno. Bale, bakin duen gaudu. Bale, bideo honek jarretzen nahiot, hartuket objektua, hor, leheno esaten una, ez dakina, handik hartzen zen. Kontu zuen behar. Horik ize maniobra hauek delikatok izaten dira. Hartuet, jabe fortaleza ez dakit. Ez da behiratu zertarako zen. Eskudo bat. Kontu ze hemen ere ertzeman hau uldana etxo dut. Esquina mancha de sangre fijo tipo hori ere egin da. Arere hori guapa zan, Airean zabila. Eta espata zaukan guapa urdindu danean. Hostia, eta nola higo berne. Ai, macho. Bala hemen bestaldea pasa. Ez, da hildan hau. Baina, bueno. Hogera hementxe haukat bat. Así que, pela huiten dit. Bi txakurra huegak eta listo. Hemen aterako naiz, baina, ematena viajar. Eta hemen... lehenengo. Ez, lehenengo bat zan. Bueno, bigarrengoa zan. Hau. Bai, hemen akatu naiz, baina berdea ongoa hor goian. Kakazarra... Bidaiatu behar nahi... Ona. Ai... Bituko eta eskudua, eman diatena zer da, por zerto. Gauza pila jaso ditut, ze guapo. Bueno... Hau zer da? Zerrendebentza da? Hau fizikoa izango da, bai. Hau magika. Magikoan kontra oso ona da, hau, Eta itxuraz. Itxuraz oso guapo da, baina... Zona hau izatean batipat fizikoa... Ez zait rentable ateratzen. Hau fizikoa laro da. Laro eta bost... Laro eta mar... Ojarro goit. Nola, eraso fizikoan hor... Baina berro eskuratu ditu. Zatean ikuan faros... Erosiko etela. Ekaro, lehenagotik erosi behar... Behar eskuratu behar ditut... Harina. Lehen hemen etxai bat zegoen, haundi horietako bat eta goratzen da. Desente aldaitu uste. Kontuz, bai. Arrain duguna izan da, hemendik bestaldera pasa. Vale. Arrain gesten da. Claro, zona zegoen uste neko txarra. Zea, aurkari da askoki. Hor kontu zeuli horko naiz. Horatzeko gara.
zenbat dauzkan? 32.000 arima, hoiekin nivel bastante igo ditzazket. Vale. Ez dena hemen lertzea, ez dela hemen ingon esplosio ikaragarria izango da. Horda ben barrel pila. Venga. Uish. Ba, vale. Importa zaitela, ba, lertzen naiz. Hemendik etzan azarra. Hemendik jungea ez. Bai. Vale. Bota zemetena hori hartu eta erabilikotena da hueso regreso. Vale. Ez que ez dela hemen nondik atera. Ez, hueso regresoak liberdala fijo. O 58.000. Ez ditut galtzen ez da... Bai, erabili eta maiula jongo naiz. Eta nibele zigoko naiz. Bizitza eta guante bat ipat. Nahi dut digo. Eta piedra de faros bat erosuko tamen bera. Baiz, piedra de faros... Auskalo zer dago nor, akaso zerbait hona da. Eta erobitu eta egintza zertako zan fortalezako. Ez, burde nivel. Bueno, beti zela erori da, barkatuko jazue. Ni naiz, gutxien gustatzen zuen hau gertatzea. Eta bueno, jolas honetan ez du lago asko afektatzen, baina zango dizu ezean. Battlefield eta hauetan. Posible da. Leheno inbadituta zegona olako erorketat izan detelako horregatik, utean ere mundutik. Posible izan daiteke, Horrela jarruet. Eta 570 erositzazket fletxak. Gema de vida. Gema de vida bakarra erosteko. Geziak erosiko ditut, zenba dauzkat. 70. Ez dut ezer erosiko. Gertu, ona eta goikotak. Piedra de faros erosit, 4.000 balio zitun. Eta horta zuen jetxikoia eta zer da. Pero zerbait ona gotean. Ai, hortze. Hartu deu... Kampana el sacerdotea guztetan leheno hartu deula. Baina, bueno, neri ez dite zertako balio. Eta gero. Hartu etena giltza... Llave la fortaleza. Abre las cintas de la fortaleza perdida. Ikusiko dugu zertarako giltza. Kago en 10... Oitura puta. Lasai gaztea, Campanario Luna. Lazo atajo bada. Long time ago, the princess Shimali
To guard this bell for the prince's honor. Stay away, foul undead, or you will be a goner. Tipo più soratuta una mano. Stay back! It belongs to the princess, it do! You wished for the prince and the princess forever! Yes. Useless fool! Be gone right now! Vale, paktua egiteko da. Hemendik ezingo igo, ez? Ez. Hori. Jode. Urdinez da, ja. Urdinez bada izan nahi du beinakatuta ez dakit bultatzen dira. Arbeiratzen naiz muro ilusoria ibala, baina ez etzen bat. Haure ez ez? Ongo zen gor? Hemen ura da la mata. Hala, hoge txikoet. Bego piso honta. Venga, txiki. La puta comida. O sea, flecha de rocket. Ezin dio zein, bizkarra garratu. Goikoa bildura mateit bestia, ze ona. Ze ez zuen ematen, hau bezalako enanoa zen. Bai, enanoa. Vale, pipi. Hortik ezin da. Coño. Me han olvidado. Es ir. A ver. Gesten dian behar ere. Ba ez dia gesten. Bu. Horrek ez du balio. Ez, enaiz atorrituko irurai batea. Egiten borrokaz, bagit eta zertatukoan. Hau beste bat erakutzikoet, pixka eta autonoa nagoneako. Nibelez esan nahi. Bueno, akaso, zeakin... Ostia, oin ezin dut. Pasatu erraukat, You wish for the prince and the princess forever! Ez ez nahi. Pasatu erraukat. Ei. Baina. Vale, fraskoat gazatu. Erorketa tonto horreat. Joder. Ya está, hemos cortado, no sé, hostia. Azkarrite a ti.
Hiruren aurka ez da inarraza izango. Bueno, itxain, Ze, honekin daukaten erasoa da bat. Hau. Hartuko bi eskukin, hau. Dakaza horrekin asko kendu izaket hirurei batera. Joder. Venga ya. Faltsoa izan da, lehenengoan ez dit jo, lehenengo golpe hortan ez dit jo. Bale, ematen du hemen honek tipo honek paktua dauka egin da. Eta horreatik zein nau, azaldu da. Bale. Baina izartuko toki horta. Tengotena da beste gauza probatzea joan, hortaz kentzen ditut. Pena bat, zerean nik joan zeitea. Eta arkua... Hemen goitik era ez da behitu zer da. Hemen atake mordoen ditzaket, nivel ezkio nahi zenez. Bale, bakin don gauden. Hemen dago, hau. Bai. Hobe azkarra duten dira. Ostia. Hori animatzean lertzea. Ospa. Nik ez salto egiten dute liberatzeko. Coño. Hendik atera tipo hau. Bale, bakit tipo hau ezagun toki batean zer daun. Eta nahiko gauza hona za. Ui. Zatarroi mal rollo da. Vale, hor sartzen mazea, hori da absolut batean ebatzeko. Horti sartzen mazea zeiten dezu, etxe egiten zen, bera, ez dakit. Be hori non dago. Eskati duko nahi. Vale. Oan bai etorko zitela akaso ondo. Aurra kendu, eta hau. Nola, arean egitean, erasoa.
Vale, akatuta. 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 No me jodas, tipo hause blokeatu erdeteta. Edo desblokeatu erde. Ah, ma. Adar puta hori berdet. Desblokeatzeko eta horrek... aparte de que sea, ohera daola. Zematen dizkitzu. Arimakin. Hemen dizun noa juten dira. Bosan arimakin arma bereziak ematen dizkitzu. Arma bida sortzi. Permaten du boss bat dagoela, ze horrela hoteko. Eta nola esan, rama ez dakize, ze. Horantxe gaten, interten. Kar, baina leheno erabili beharra naukan. Ba, ez pixkateako ezin dut konsegit. Bueno, ipintza erosi dezaketala bat. Bai, baina amendik askoz behan duago. Ai, bazaian berkoet. Bitartez. Ingoet. No, atarre horrenz. Mekau. Ahí va, hemen jendea hildaz arraro itxatzen. Arroket berriz zimitarra, eta hemen arkua. Tipo troleatzen nahi zetan. Ikusiko bere patroia movimentuan. Leno, ametxe zer gauztu. Baina bere gehiago botatzen. Joder. Vale, ni naiz. Gizon susto amandik, pentsa bat ema daukatat zetin pozoz. Hena, lertu.
apurtuko ditut. Eta horri jok. Eta etorri daiela. Ez da obosa, Baina, uste gauratzen entzela horrez dagoela obosa. Karo, objektu hori zen rama de antaño fragante hori, baina karo, hau Dark Souls bikoa da, ez Dark Souls biri oain gabiltzena, Scholar of the First Sin. Hortaz, ba... ez dakit ez dut. Da igual. Da bai, batu zaik, besta. Oina harrapatuko dut eta. Loma de espectadores. Kasi batekin akatzen. No. Uste behetik dala, gora joan objektu batzuk. Eta hemen behan bai uste dagoela ja boss potente. Bai. Zer dagoen. Leheno entzun dian haiek akaso hau izan zen. Vale. Bai, bera da. Hemen tipo dago. Ez. Ezkara biharren gorrak ez ditzen joa. Hende gehiago atorrak gauztek. Humana. Ez daude batek eski ekipatuta hauek, joder. Bai, ez daude eta holako espatakin. Una bebida. Ona ez desarma.
Hemen ez dakit bosa dagoen, baina bazpare arman iraunkortasunare luzatzeko zean. Deskantzatu ingoet. Eta hartara lau frasko ez duze izango ditut. Vale. Gema de vida. Ez ez. Hau, zei. Ematen ezek. Oh. Eskutik. Patzeko. Batzutan bizkarretik iztu hartzen, batzutan bai. No pasa nada. Hemen behan objektu bat irutu zait zegoela. Beti ze iskinetan zegoela. Gora jongo ea, eta beraukan hartuko. Leheno garrote bat hartu du, ez bai? Garrote grande, hau. Katu nauna honekin zituen, garrote grande. Entzatzet hau, honek ondo eskalatuko gula indarratu. Cuchillo lacerante bost. Beratuko da momentu batean. Han eskalatzen du indarrakin. Beraz bakizue. Indarran buita. Ze hau oso ona da. Zona hau. Era heleno boss bazana. Guain txada. Etxai normal. Este bizarro. Hemendik ondo noan. Coño. Un golpe de cajón vergones. Era suave. Hemen barrura. Gaina geldi.
Hau, gelditu nintzen da, pare bat golpe eta atzea. Era, hor, bat, bi. Bat, bi, atzera. Bueno, pixkanaka ja bizitza herria. Fuertea, bat, bi, atzera. Bat. Bakarra emango jo bazparen. Beste erasoetan ere. Ostia, hori nien espero. Atzera. Bi hartzen ditut. Zait bat mendik izangoan, hau asko irutun zait. Eta beste horrelagoa baldin mago, jai daukat, aurrelago bat, esatet. Vale, beste paregan golpe, o bat. Zenbaten harima amate zuten, 2005. Ez da baiz. Escudo de flor. Ostia, fizikoa gestik, baina beste guztia iotzen dit. Pisutzua gore bada. Baina hain fizikoak inabi, hemengo jendeak golpe fiziko emateitu bat ipat. Hemorragia uste zartzen dutela, tipo horrek. Beste zerbait dago, Entzun egiten dut eta bere hotzi. Entzuten dezute zuek, kone dira, zen dago. Negan beste ez dupertik. Ditu. Sombra adelante y luego hacia. Esa no está base. Bueno, ez du maten adeitzua.
pagean utziko jau. Behan nahi pagean uste egiten bitartean, ni pagean uste. Bestaldetik jungo geha, zer da honik usteko. Ez que hamen zarata entzuten dut. Hor muska. Ah, karo, behean egon goiat. Vale. Ez behira pareta altzure mabalan guzerio horretako. Hemen bai, badago. Beira, uda, nola, ez? Nota rindez. Ah, ba, eman intezen. Zerbait hongo zara. Bueno, behan daude txalako zat ateratzen zen horietak. Ez. Grabar. Ostia, baiten du dute. Beste da. Joder. Ez que uste gutako batean bat zegoen, zerbait. Ez bana erudizki, Vale, pia barros badauka urrengo atera. Hala, goitik eta behetik ere joan aldi. Ematen du boss bat egongo gala. Niondik. Hau boss bat gala ematen. Txaren. Nean 1000 harimakin. Muro hori ikasi zara. Bi albotako hauetatik jongo naiz. Intenta fuego, vale. A ver... Ez. Gilipoia zanaiz. Ezkarrak hiru euskata. Egon euskan. Timatu indik. Orduan honekin egin beharko. Tortxak piztu. Bai, hemen. Hau uste zela bosa erreza goituko lako zen. Esan daiteke. Llave fortaleza baki bentsa zertako ere nire. Librazoa sedosa, txori egin, ematen.
Ez. Ai. Zaitu nahi saldatzen. Behan duiz. Hombre. Nola nekien hau boss bat izango zela eta jendea ze azkar da. Amen. Bati bakarrik deituko jot. Bi igual asko jota. Espata dauka nahiko ikututa. Boss bat. Hau nola zen, izena. Nola zuen izena honek? La pecadora hori. Zigizaga eman hostiakoak. Nik entretenituko jat. Ostia. Bale, gero amendik uste dagoela, ze bat. Hogera primigenia bat dagoela. Ikusiko zute zer dan hogera primigenia bat. Bale, ja bizitza ardia dauka. Raro hemen NPC-erik ez egotea. Zaiteko. Inbaditu ertzegotik. Gero honen maskara oso ona da. Saltzen du tipoak, maiulan. Bale, zigizaga honek emateu, aguante askoz daukala, baina kristonak ematen ditu. Golpea hondiak ematen ditu. Kasi biak egin dit, bosa. Ba, pekauran honen maskara oso ona da. Nik oinen bedatena da. Ez nahi sakatu behar. Bale, nik akatuet. Eskerrik asko. Eta 54.000, buf. Bere, zehara bueltatzen da, zigizaga. Bitardez nik akurikikoet. Bale, itzuli da. Apustua mensaje hortan ipintzen duela. Ai, rama de antaño fragante, beira. Horrekin egin dezakegu antzegun tipoa. Visiones de muro ilusorio. Puntuación 70. Timoa da, Eo? Ba, ez izela izke, baina puta semeak zea jarri du. Begira, hor ikusten nola dagoen zea bat, raia bat ikusi diten da. Bo ustet, Izan daiteke. Barmezuak kentzea badago. Temes de juego.
Ez, ezin dut. Hona, hau dela primigenia bat. Uste lau daudela. Eta hau da bat. Bueno, itzuliko da maiulara. Bueno, eroria segundu batean eta horrez itzulia. Betiko bezala. Eta bueno, ikusiko de maskara pikadura hori porque neko ona da. Oh, hello again. Ez dauka? Ez akaso aurrerago hartzen du? Bai, izan daiteke aurrerago zeitea. Well, I do hope I see you again. Baina ez dauka. Beno, egingo duguna da. Baina jungo da rama de flam, ezea horre fragante o beste horrekin. Viajar. Ona, viajatuko dugu eta eroamendik atzera ingo dugu. Atzerakako bidea ingo dugu. Bada. Zer importa mi pixkot hartzea. Epa! Hauen unazio. Zer dizute, boss haure ez da izai izan, Dark Souls bat asko zailagoa nire ustez. Bueno, nire trukoa harrapatu behar dizu, hola zai ez? Baina nire ustez behar zailagoa. Eta bestea mentzatora. Kontuz, berroeta bost mila harima ikuskatuta. Arja uziten duen hauetako batean. Pustu harrapatu. Leo nahi denborarik ez dekena. Nondik zan... Hau da pertsonaia, zeitan du. Still a bit stiff, I'm afraid. I must thank you, young traveler. I am Strain, a wandering sorcerer of sorts. I've been a guest for a very long time, but I don't think that anybody will miss me. Hope he's doing right. Very good indeed. Cursed one, weak you may be, but I, Strain, will teach you my spells. Comprar objetos. Potencia. ¿Debe? Hau interesgarria da, Hau da, harimak nik hartu beharrean, hau zoin barruta 7.000 dauzkatenak, anilloak zeiten ditu, jasotzen ditu, baina gero, erabiliali izango ditut. Dakit, hori behiratu barko zertan. Agua roja. Magia oso potente dauzkan, Hau piromantiko izan hori,
Estoy justo amaitzen atxuri duen. Comerciar. Espada con bada. Ostia, oso ondo eskalatzen duzean, Destresan. Espada arkeada. Bueno, pen eskalatzen du, baina indarra ere behar du. Hori gara. Hacha de piedra gigante. Hau indarrean. Garrotea. Hau, alabarda jinete. Espada gemela. Hau uste jende mordoak hiltzen zula. Hau uste jende mordoak hiltzen dula jola zonta. Arco jinete de dragón. Escudo grande. Ah, claro. Behar dira objetos necesarios, alma de jinete de dragón. Calla. Claro, badauzkat hau. Alma de centinela flexible eta badauzkat. Hortaz. Nik atzo behiratu nitunak. Eta erositzazke ja, eta niko nadia. Hau ben eskalatzen du. Honek D eta zen. Baina hau... Karo, baina hau bi eskutakoa da. Arkua eta eskudoa. Espada con bada. Claro, destreza hau eta bost, ni destreza zen badaukat. Ikusi ezaketa mentik. Ni destreza daukat, eta 3 bi nivel igotza izango litzateke. Eta 15 badaukat. Ezen bakentzen du... 100. Baina honek 154, baina indar gehiago eskatzen ditu 26. 26ra igotzeko ez dugu. Baina eskalatu ez da inbestekoa. Beraz, kaso espadakon badau erosteko meniaz. Flexible. Bueno. Flexibleekin, centinela flexibleekin hau gero zitzazke. Kaso hau komein. Pero zigzak eta gure baita. Biauen artean hau. Espada konbada, espada arkeada. Pentsatzet hau izango ala build destrezarko ontsa bitu bat. A ver. Espada arkeada zein da? Bale, hau da. Bale, honek kalte gehiago egiten dula, bai. Baina ezke indarra eskatzen dit. Karo, hau da indarran builderako eta hau da destresan builderako. Hau da konbada, ez? Bai, konbada. Ba, erosiko eta gu. Bai, gainera mejoratuta nahiko ona omen da. Eta gran flecha alma dirigida. Vale. Aprender gesto. Burla. How long was I sat petrified? Long enough for the old kingdom to have crumbled, I see. Why didn't anyone wake me sooner? Grand Lake. I've never heard the name. Is that what they call this place now? Very good.
within this land. Of course, you came of your own free will. The people fear the cursed ones like a plague. Some people would rather keep dreadful things out of sight, out of mind. In the end, they swept them up and corralled them here. So very typical. Eta beste harimakin abertze zein erosia zen. Gemelas hori oso ona dela ikusi dut. Ikusi eto, Once entzun people daukat. became aware of their own frailty, they seized anybody they found undesirable, cursed them, Eta eskudua eta arkua. whoever posed even the slightest threat was removed. They even turned the great strain. Many kingdoms rose and fell on this tract. Anything that has a beginning also has an end. No flame, however brilliant, does not one day, but then from the ashes the flame reappears. It is all, and it is your cursed flesh that will end. Pyromancy was created by she harnessed the power of flame. The witch led her daughters into warm baths. What are you prepared? Repito que nada. Is that Vale, estás. Aguantea ez dut behiratu zen daukan. Bueno, 50 dauka. Honek 60. Vale, ezin dutela erabili izatei. Ja, guapa da, Wow. Jari guapa da, eraso hori. Vale. Eta hauen behiratukoet ze harima zan beste daukatena. Alma de jinete dragón. then fine. Alma de jinete dragón. Danadia ez? Bai. Arze objektu komenian erostea. A ver... Joder. Es que ez dakit zer erosi. Abuna da. Alabarda ez zirutza. Hau akaso bai. Alabarda... Bueno, erori da beti bezala. Bai, hau erosi. Ez que... Arko eta eskudua ez dakit.
Hauxe arma bat. Listo. Ber, Feeble can't do. armen jarriko dut. Non dago. Honek zeskatzen dit. Erabili ahal izateko. 20ko indarra. Eta... Nek? Eta hozteko destreza. Indarra akaso digoko hau ditzeko, Eskudakin ibili dizake. Hau bada bat horrela ditu. Oso ataque bajo otro. Vale, vamos. Activar efecto de la efigie humana. Vale, tipo pongo san seguro en Excel. Mayula pentsatzen. Toin behiratu orkon nondik jumergea. A ver, va. Vamos a nivel este. Bearer of the gods, seek lest this land. Vale. Y... Eso, sí, claro, arma usingo tipo. Arma principal sin jarri. Zuten ere proba egiteko toki ezen da. No. Vale, guasi. Tengo que tener beste arma mejoratu. Hau. Zipekik ditutela zen. Refortzak. Txarria, tostaro. Dagoen dio. Sartu ez dela. Bueno, erten. Estraida guztekin nagoen. Herrego zer dia, egunero gorra boga. Azkatu. Joder, indetera ditu. Vale, como naiz. Bestia, molestatuko da. Refortzatu... Hueso de dragonekin. Gara dago eta marrera biotzen zait. Erabili. People used to this.
erabilko dituten ospata izan dut. Hau. Hau. Hor nola fintzen dute. Onda horreta hozge 61. Dia horiek. Gutxo ere, berreunda 6. Eta hau berriz, 169. Eta besteak gehi 3 dago. Ara besteak gehi 4, gehi 5. Hortu izakera. Hortu izakera. People these days. Ez dituzten hogetzen zehatik, Ara iman faltaz ez. Horla. Bat, diko. Nahikoan izan. Oain gehiago kendu berko dut. Bain, berreunda hogeita behatzi. Ondo. Eta zebiratu behar nuen. 2.000 hauekin. Bale, gema de vida radianteak jagauzka. Hauik gehiago berreskuratzen. Amairu erosi ditu. Behira non dauzkan. 12.000 bat. Bale, ondo da jokin. Despixuz noa, ondo. Hortaz, han, zenbait toki ikusi hori dutzi ditugu. Beraz, ara itzuliko naiz. Ona itzuliko gea. Eta pixketa hau behiratukoet. Zona hau nola dago. Golpear automático. Vale. Hombre, no quien tira mansión. Por cierto, ez gera sartu zeatik, alako kaiola moguko batetik, horatzen gara zute. Hanpetzat eta aurikoela, ez, bestaldetik, horta zengoetena, zona hon batik pasen da. Bai. Zeatik honez, nola da. Edo ezin dut. Ez ezin naiz, ezin naiz. Bai, julezke. Hona izena jun beste augeratik nahiago. Eta tipo honentzat zeak geroago aurkitzen da, ez, askua. Eta... mendiz. Hor da lertzen da horietakoa.
postatzen dagoen ja hauetako atzetik harrapatuta akatu horretan. Ez dut harrapatu. Nahi ikusi hemen behan zer dago. Vale, dicha prueba. Arriba dago. No se saca. Toda armadura. A ver. Txarragoa da, baina hostia, igotzen dizkin mordoa. Pisua ere igotzen di. Hombre, baina berrota marretik gora izaten zeitzen dut, beraz, defentsa asko igotzen nahi, eta hausen kantziko. Harriko tena da garpua, nahi fletxatzu gure ziren. Harkonek eskalatzen du. Zean batekin. B eta C, besteak. Galatzen. Arra bizan horitzateke, 75 gehituta bat, bizan horitzateke 126. Aldiz, hau izan horitzateke, 72 gehi berretan bezortzi, bai, honekin gehiago zentzen. Vale, bera. Lehian antikoa da, honako zen. Erkoa da. Atake oso azkarra. También barriles detectados. Vale. Carga sindical. Vamos a arriba. Vamos. Zona aurre pixkat esploratu behar, Ara aurkitzeko ditan, zona horretako, zaten ditana, no se abre desde aquí, hori zaten un tokiko, osea. Esango behar. Are, zona hartara non dituten. Vale. Bale, be mantenduta igotzen ze azkar. Pero ilun de cojones esaten da. Piedra de faros barra.
Zea da, hau. Muelle de nadie hau. Hoi da. Bakofra pila daude, Zertzen dugu. Espada gemela. Joder. Baina ukiko itula espada gemela eta espada gemela da dragon. Zinete dragon, da beste? Ah, beste hau da. DC... Beste erasoa. Bueno, hobeagoa daukagu, así que... Azketau... Men... Makina... Daga de parar. Edara dejaros hau, ez dakit erabili. Erabiliko et. Bastón de hueso. Vale, hau, magtzen. Magoen. Zerbait hona daun. Vasija del alma. Ah, vale. Objetu hau da. Vasija del alma. Agarran dagoen. Potentzia zira eta estatistika berriz hauek. Banatuta dauzkagunak, hau da, vitalidad, agudeza eta horiek zein ditzazketzu, banatu. Beraz adiozoin, ahal izango nuke, fedea eta inteligentzia 0 jarri, eta beste nubaiten altxot, punto horiek. Baina ez dugu, hori bazpare utzikoet, noiz behit nahi baet, beste puri bat egin. Beire nahi pareta jaltzu da. Bale, hemen dikzia da. Deno esan dut, ba. Kaiola moduko bat eta handik besteko. Hauxe da. Hemen sartu. Horra, nora kortzen zizia. Salto egin da izango, azauru. Escucha ahora, Zarra. Hiru mila eta egun galdu ditut ez da. Salto egin beharko da zeurenik. Hornik errodatu egin dut, baina salto egin beharko da. Jungea. Gogonet berriz horra, Ezain duet. Weapons. Oh, weapons. Goitik edo betik, goitik gute zan. Zeak azkarra. Objeto hori nahi eta. Posible da objeto honen bat izan.
Venga ya, man, tío. Por calavera seductora. Habilidades. Vale. Boza eta aurkari batzuk horra juten. Bueno, veamos, es una sorpresa. ¿Dónde iba a tirar? Ah, goitiza. ¿Dónde saltáis? ¿Qué? Goitik utziko dugu. Errecuperantzeta. Eso. Hemendik. Ondo. Ascoa de la adversidad. Ascoa da. A ver, hau zein da. O zertarako bat, digamos. Ascoa de la adversidad. Ah, vale, ez da ascoa bat. Vale. Da zailtasuna handitzeko toki batean. Vale, zer ez. Eta zagoen da, también falta zitena. Agatu betiko. Perdón. Bien. Se salvará de aquí. Terrible. Ekintzen denean. Ja. Vale, vamos ahora. Tesoro delante. Este sinistro de aquí. En fin. Mana está? Estaba. Ah, vale, va haciendo un cable. Mira. Nola hostia jute. Ah, vale. Kakasara behin.
hemen, eta... hau gauden tokia da. Bueno, badago toki bat ez deguna ikusi, justu hemen goian zegona. Eta ber hortidan, ez dakit, Eta, bueno, zuzenekoa ez magoaz, 3 ordu. Zuzenekoa atziko dugu, lortzen baet, ate hori irikitzen. Non dago hemen? Beira, non dago. Hau oso errezapatzen. Eta zan, amendikun. Hau ez dugu ikusi. Hona etorri, alde hon. Hemen leheno ibligia, tipa hau aparetzen nola azira batean akatzen den izakin. Leziekin urrutitik. Hau. A ver, anillo de mentira hau. Ralentiza la degradación del equipo. Hau oso ondo torretiko zait, Iraupena luzatzeko, zerren partez jarriko, Eta, hau da, karga maxima. Hau da, barri behar, hau kendu izaket. Eta hau jarri. Hortara, iraupena luzatzea, oso ondo torreko zait. Coño, baina behera noa. Ez dakit, Ja ez dakit nun bidan. Para. Well, this is most charming, very vibrant. Vale. Brand name, is that? Hau lehena esan diut. Don't just walk off, cursed one. Hau ez dut ulertzen zertako ekona. Hori total hau irikitzeko berrei bat ez, Ostia, buskatuta nago, bueno, akaso toki bat ez dugu ikusi. A ver. Temargea... Ez que ja flipatzen nahi. Toki urta ezin sartu
Zatea. Bitxako kargatu. Hostia. Bat hartzen da. Ai, macho, toki hau da, inbaditzeko toki bat. Ematen dunez. Hemen data. Nik behai ondo batei eta... Buah, azkea, zuzko arma hauka. Ze hostia, zeatik ezin diot. Espiritu bat sartu da nerekin. Launtzea. Amen. Oin bat alde batetik da bestea. Hau etzun espero. Paktua ondo inu. Eta milagro hori oso ona da, behana, Ai, gorria da. Jode, ni urdin jan bila. Ai. Pum se... Jode. Ite eza... Gesk... Ai. Ikusten ez? Nondik, ikusten. Ematen du, amendik da. Approcciate per resettare ora, scusa. Suo riten... Direi che si indisute qua. Az. Eta goti pizkanaka. Ez leno ez da, golpera. Etorri zeuskiten bezala. Total, edozen momentutan hile bat erosbiltzazket farmeatuta. Vale, van hiru gatoz. Venga ya.
Horrelako bakit. Bidoi hori lertu buskatu garetu net. Nahi nuen honekin irura batera akatu, baina bueno, ez da idea ona izan. Ze atakea moztu izan dira. Eta bestea. Armanen lehaztatzen dugu ba. Esku bat. Aristiko honen egin aurta erre zein dezake. Ze oso motelak izatean. Errezatzen dira. Zeak, hostia, bia jo harten. Akaso tipo nekatea ireki behar dizu? Gehi, disparatuta. Bai, eman iten dut pixkat, baina ez asko, baina pixkat zerbait eman iten. Hori egiten hain dut. Egingo ezak. Biskuratzen ez armaz. Vale, aurre erasoa bona, beti bera zero algoz. Espero bertuin ezak. Ondo dut, oen sortzen dut. Eta hemen... Txontz ez bata dau? Rompe maio. Baina ez toki badatatzik dut. Hemen azuzen nahi. Kapasa kaldian hona igotzen. Bat erori egin da.
Bi erori india. Erortzen dian bitartean egiten netzakar. Okei. Beste bain zaila hona tortzea, Bere bilatzen behar. Farmeatzeko toki hona da, 19.000 ja. Hemendik joan gara, posat pasatu dut. Hemen bera ustet ez gara joan. Detoki da. Bai, horrela ez gara. Hemen dauz, hau. Bada ez dago. Pari bat utzi honean, kema. Agarrate. Muerte delante. Putako menaria, nahi eta irikita aurrera ematen daun jendean zat. Hori ja, eridotza bat. Hemendik noa jutitzean. Jode, hona. Hemendik gesten gina. Eta bosak zaude. Ez dut ulertzen nuen hostiak digan. Akaso dorre hartatik zea? Hiru ipotxaiek eta zaudenak? Epa, gora duzu ya. Amigo delante, bai. Alde honetatik ezin da, hori. Horre, ustet objetuan hau, bala. Hau kataleju bat. Ez daude? Horta zer da, hemen. Binokular. Dorre hartara bidea da hola nahi. Azken hau saiakera baten got, amendik, jauzin da, baino ez ez irutzen. Ezki hori hola, boroi hau irikita hoteko. Esak kantatu egiten dula irutzen zai. Jode. Ondo itemak ordea. Da oso zaila irutzen zen. Zaila egia.
Hemendik ezin. Dik otera zonatik. Izan daiteke beste pizki batetik etortzen zehala beste mundu bat. Era eske, radio ematen du baina zona hontan ibili zaitezke. Ez eman, Overman txauden bat. Hemendik ez eta aurkitzen, bidea. Ez, itxita. Hemendik ez da, ez? Hemen ikusi hau leheno zenbat, zera, zauden. Holako. Ematen du. Ez dakit, epatzen egin. Beiratuko eta mungo zaldun hori erretetzean, bere zatera behar ditzake. Beti lehenengo aldiz etortzen nahi zenean, bai? Hemen atera da. Bete zer. Nere ustez berria da, Horkari bat. Leheno etxegola. Gogo nahiz ipotxan da tokira. Ikon norbaitekin baditzen haula. Porque hortan zartzak edo nago. Ez que 19.908 harima. Akaso komeni zait, harima batzuk igotzea eta zei. Bueno. Urrengarako behiratuko ez zona hortan nola jun berdan. Eta egingo den momentu txaten. Zazpiterdia ia, 3 ordu terdi, egunero bezala. Eta bueno, hemen despeditzen naiz. Espero zuen guztoko izan dela, edo izan dala. Eta, beno, besterik gabe. Ale ba, urren arte, aio.